Kaixo, ongi etorriak aste honetako Poliedro saiora. Asteburu honetan larun batean hain zuzen, Amurrio Arro jaia ospatuko dute Amurrion, bestela. Eta hori dela eta, gurekin izango ditugu Paula Barceló eta Bambi. Biek parte hartzen dute LGTBIQ+ kolektiboan eta komunitatean Amurrion, eta eurak daude, ospakizun eta aldarrikapen horren atzean bultzatzen eta antolatzen. Eta aste honetan gertatutakoa ere aintzat hartuta, Amurrio Arrori buruz arituko gara. Eta gaur, aurkezpenean esan bezala, gurekin ditugu Amurrio Arroko kideak, Paula eta Bambi, eta, hasteko, galdetuko dizuet, zein den asteburu honetarako prestatu duzuen egitaragua? Vale, irailetik gauz lan egite, eta hainbat gauza prestatu ditugu adin guztietarako. Eta izango dizugu pixka bat egunen zer izango dugu. Vale, asteko 12etan, eguna hasten da ume txikientzako eskulanak eta jinkana, egingo dira, herrian zehar, kolektiboari buruzko galderekin, eta tortilla txapelketa, bai. Bai, gero bitan edo biterdietan? Ordu biterdietan tortillaren epaiketa eta sari banaketa, eta gero ja janari, ez bai, herri bazkaria. Herri bazkaria, hori da. 3 izango da herri bazkaria. Gero, ordu Bingo. terdi edo holan izango dugu tarte moduan, eta 4:00 izango dugu bingo trabestia. Bai. Bingo trabestia zuek bidertuko duzu edo gonbidatu duzuen norbait? Gonbidatu dugu lagun oso lagunon bat, Punka Paka, Bilboko, egia esan da ez da Bilbokoa, ez dugu gogoratzen nungoa den, baina Punka Paka, berak eramango du zera bingoaren Animazioa edo? hori da. Eta ikusiko duzue oso, vamos, Show bat da. show bat, bai, totalmente, bai. Oso, bai, osea, es que es Akargarria da. Bai. Berak Bilbon egiten ditu hainbat Bai. ekitaldi, adin guztietarako, eta bingo egiteko da perfecto. Zer espero behar du jendeak, zirikatzea edo... Bai, hori fijo. Bai, seguro, bai. Vamos. Denbora guztian dago bromekin eta... Bai. Baina super ondo egiten du. Benetan, osea, mikroarekin super ona da. Benetan, horregatik bera ekarri dugu, bai. Vale, gero jarraitzen dugu 7etan, guretzako oso garrantzitsua den momentu bat da, dela manifestazioa. Egunean zehar festa, guretzako festa bat da, ez? Baina guretzako oso garrantzitsua da jartzea bebai indarra hor puntu horretan. Bai, apur bat, eskubideen aldarrikapena hor espazio publikoan. Azkenean aldarrikatzea da niretzat hori garrantzitsuna da, bai. Eta, gero jarraitzen dugu 8etan poteo batukadarekin, poteo mix batukadarekin, izango dugula batu ere batukada, Amurrioko batukada, gurekin. Hori, euri egiten badu dana egingo da plaza, baina ez badu euri egiten herritik egingo dugu kale jira. Nolabait ja aurreikusi duzuela, badagoela iragarpen apur bat eskorra, ez? Euria egingo du fijo. Bai. Baina, izan behar dugu hor karpa jarrita. Eguneko 90% ematen da. Bueno. Gero, 9etan hasten da drag showa. Aurten baditugu 7 drag queen. Bai. 4 ber, zer? Bai, bai, vale, orain. Dira, drag queens, ez? Matizar un poco. 4 berri etortzen dira. Esake, a ber, nola eratzen den. Bai. 10 eta 4 beraiek ingo dute, ze aurten egin ditugu boletu batzuk. Hori, apur bat kudeatzeko gastuak eta. Herrietako komertzio guztietan saltzeko, eta ingo da sosketa, hor momentuan, eta beraiek ingo dute. Eta 11etan hasten da Mekano kontzertua dela tributo bat,
Eta ordu batetan DJ Julika. Dela hori Madrileko neska bat, etortzen dela hori DJ egiteko. Eta zenbatgarren edizioa da urtengoa? Hirugarrena, ezta? Bai. Hirugarrena ja. Eta ze, ez dakite, hasieratik, ze ezberdintasun nabaritu duzue, bai, egitaragoan bertan, gero antolakuntzan bertan, eta, bueno, jendearen harreraren aldetik. Hombre, nire ustez, jendearen aldetik gero eta nola esan, Harrera hobea dauka. bai, harrera hobea, vamos, eta ger, gertutasun gehiago, gero eta gehiago, Guregan gertutu zen bai, gehiago izan du jendea. bai, Mm. pasaden urtetik, pasaden urtean, uste dut, nire ustez izan zela un poco, como, ez dakit, Na- punto de aparte, Bai, apurtxo mugarri bat, bat jarri zenuten hor, eta bai, eta nire bueno, ustez. askotan ez, askotan aipatzen da edo aipatzen da hori sexilioarena hiri handietan. Amurriarro bada modu bat sexilio horiek egiteko tresna bat sortzeko edo? Totalmente. Guretzako bai, Bai. bueno, lehenengo momentutik argi izan genuen, Amurrio Arroi hasi zen lagun arteko idei batetatik, Bai. geudela taberna batean zerbait hartzen, eta esan genuen, a ber, urtero joaten gara Madrilera, manifestaziora, eta gero jaialdira, zergaitik ez dugu hau egiten herrietan, ez? Adieraztea jendeari edo jendeak ikustea, herrietan bebai arro jendea dagoela. Eta guk amurriokoak garela Madrilera joatea, Bai. zentzua dauka, baina gure herrian ere borroka bat Bai, egon behar da. osea, sustraietatik ere kolektiboa defendatu alda, ez dakit, osea, da ja ez bakarrik Madrilera joatea ekainean, baizik eta, pues al final gure giroko pertsona, kolektiboko pertsona askok Madrilera joaten dira pues bizitzera, Barcelonara, eta azkenean ere importantea da Bai, norberak bere herrian bizitzeko bai, aukera izatea. Ez? norbera bere herritik, pues, bere realitatea bizitzea eta pues hori, kanpora joatea ez nolabait ez da beharrezkoa, pues hori, beharrezkoa izan, ai, zein nola esan. Bai, nolabait aukera bat izan daitekela, Hori, baina ez hori da, derrigorrezkoa. baina ez derrigorrezkoa, Ez que eta gure urbaiako jende askok bai joan dela Madrilera edo Bartzelonara, ez? bai, Ez dakielako herrian nola adierazi benetan berak bai, sentitzen duena, ez? Orduan, Amurrioko herria, Aiaraldea edo herri txiki guztietan lasai egotea. bai, Eta arazorik gabe bizitzea eta zure pluma ateratzea edo nahi duzuna. zaila da, Oso zaila da, egia da. Eta gainera zaila da, horregatzen eta, diren gauzekin, ez? Baina, bueno, bai, oraindik borroka handia dago eta horregaitik egin dugu hau. bai, Ez bakarrik Amurrioko jendea, sino Aiaraldea eta Euskal Herri, Euskadi guztia laguntzeko. askotan diruditzen du guztia eginda dagoela, eta para nada, osea, Eskubideak egunero borrokatu. bai, osea, eta oraindik ere lan asko egin behar dugu, guztia osea, gero eta gehiago normalizatzeko, eta ez dakit, osea, bai, normalizatzeko, osea, azkenean apurtxo bat bazterrean gaude, osea, ez dakit nola esan, presente gaude eta hor gaude, baina bazterrean, eta nahi duguna ere da normalizatzea, eta guztion artean bizitzea, eta komunitatean, ez dakit. Eta aipatu duzu egiaz, nolabaiteko mugarrian nabaritu zen nutela, gertutasun gehiago. Hasieran agian modu arrotzean ikusten zuen jendeak jaia edo agian harriduraz edo ezustean harrapatu zuen jende bat? Nire ustez, inoiz ez da egon gure trazu bat, baina egia da, herri batean, pizkat arraroa dela papatean enparatzan hiru drag queen egotea, ez? Amurrion ez da inoiz ikusi. Bai, eta gero eta gehiago herri daude horrelako ekitaldiak eta egiten, baina, a ber, no es por nada, baina
Le, lehenengoetakoa, No, lehenengoa. Nik uste aitzindariak izan zerta, gero adibidez Laudion egin da Laudiorro, baina berez modu herrikoian, dinot, jendeak berak antolatuta, eta gero udalak nolabait bere Bai. gain hartuta, nik uste dut Amurrio izan dela aitzindaria, ez? Bai. Bai. Guk izan ginen lehenengoak, eta hori, jendea ondo ikusten du, Bai. bueno, urte dugu ondo ikusten Bai, dutela, baina lehenengo urtea bai, egia izan, egia da, jendea zegoela pixka bat harrituta, ez? En plan, Bai. baina, hau zer da, kartela ikusi zutenean, lehenengo aldiz, hostia, drag queen, bingo travesti, hau zer izango da. Claro. Orduan, Seguramente Amurreko pertsona askok ez dute inoiz drag bat ikusi, igual ez pertsona asko, baina Bai, baina zuzenean batez ere ziur ezetz. helduak ez dute drag queen bat ikusi bizitza osoan. Eta orain Amurreko enparantzan izatea pues, 7 drag queen, bueno, zirko egite, pues, hori, bai. Eta polita da, gauza Bai, oso berriak polita, ikustea bai. garrantzitsua da Eta hori, guretzako, eh? Paula esaten duen bezala, ez dugu inoiz harrera txarra izan, osea, beti... Egia da, denetarik dagoela, bai, bueno, eta en gainera, general, ez dakit ikusi duzu. Bai, aste honetan ikusi. Aste honetan, hainbat gauza gertatu dira, aha, baina garrantzitsuena, potoloena edo lan guretzako arraroa izan da bankuena. Amurrio Arrok lehenengo urtean margostu zituen bankuen apurketa edo. Ez dut gero uste dut mural feministaren bat, ere, margotu dutela. bai, Bai, txemeak egin zuten murala, bankuen Han- ondoan, bai, ikusi nuen atzo. Bankuen ondoan, bai jarri dute hori aurpegien gainean zerbait. tia, Ez dakit zer jarri dute, baina bai, gainera, margo berberarekin. Bai, spray urdin batekin egindakoa, bai. Eta, bueno, sabotaje hauei, egia da, ez zaiela bere biziko garrantzia eman behar, Ez. baldin eta bizikidetasuna Amurrion normala bada, baina aldi berean nik uste horrek Amurrio Arroren jaiari zentzu gehiago ematen dio, ez? bai. Horretarako gaude hemen. Osea, horrelako gauzak errepikatzeko eta salatzeko hori da. Totalmente. Guretzako, izan da pixka bat txokea, ez? Ikustea oraindik horrelako gauzak egiten direla. Osea, badakigu egiten direla, baina herrian. Bai, Eta baina- gainera gure jaia ez, guztien jaia larun batean izan da, eta bi egunetan ja horrelako gauzak gertatzea, pixka bat arraroa da. Eta itxusia, baina, bueno. Bai, osea, gerta daitekeela dakigu, baina batean ikustea eta aurrean izatea, bai, Bai, aurkitu ditugu Amurrio Arroko kartel batzuk apurtuta, Mhm. eta kenduta, tabernetatik, bai, eta, bueno, sin más. Bai, izan daiteke la pertsona bera, edo... bai, bete saber, baina, bueno. Bueno, printzipioz larun batean daukazu aukera, apur bat, nolabait islatzeko, hori jarrera horiek, bueno, direla hain zuzen norbanako batzuen aukera, eta, bueno, ziurrenik hau ez eta izkutuan egindakoak, hain zuzen, gizartearen oniritzia ez daukatelako, suposatzen dut. Totalmente, bai. Eta, bueno, izan duzue bilakaera bat urte hauetan zera Amurrio Arroren barruan? Izan duzue, agian, aipatu duzu, ez? Agian kolektiboa kalera ateratzeak ekarri du jende gehiago batzea antolakuntzara, edo kontrakoa gertatu da, jendeak izatea, bueno, ja antolatzen denez, ja ez nahiz Ezin gara kesatu. Ezin gara kexatu, ez. Hasieratik, lehenengo urtean, izan ginen 6 pertsona. Bai. 6 lagun, kuadrillakoak, esan genuenak, venga, egingo dugu. Eta urtez, aurten ja izan dugu laguntza handia. Bai. Egia da, pues, igual. Oraindik ere lagun gauza bat da. Bai, baina, bueno, jendeak beti prest dago laguntza emateko. Bai, hori egia da, bai, totalmente. Eta ez dakit, aurten, daukazu hau, ez dakit gero urtean zehar, falta den urte erdian zerbait gehiago antolatuko duzuen, edo ja hasiko zarete urrengo urtean pentsatzen.
Hombre, ondo egongo litzateke zerbaiten bat Ero, prestatzea. bai, aurten, bai, atxera begiratzen, izan ditugu hitzaldiak, Bai, orain izan dela bai, bi aste, bai. aste eta piko. Eman genuen hitzaldi bat Amurreko kultur etxean. Maiatzaren 17an da homofobia kontrako eguna, Hori da. LGTB kontrako, fobiaren kontrako eguna, eta beti aste horretan hainbat hitzaldi izaten Mhm. ditugu, bai institutuetan, bai Amurrioko liburutegian izaten ditugu. Ba, hori, jendea etortzen da hitzaldiak ematera. Eta aurte honi, jaialdia izango dugu, gero ekainak 28 dela eguna, igual manifestazio bat egiten du, Mhm. eta poteo musikatu bat, ze 28 da ostirala, orduan igual prestatzen du horrelako zerbait, eta gero urtero Amurreko jaietan, bai, jartzen gara estanz informatibo moduan, informazioa eta izaten dugu zenbaki bat, zerbait gertatzen bada gurekin proiektuan jartzeko, Eraso baten bat ematen badea edo. hori da. Eta gero ja, irailean jazten gara berriro 2025ko egunak prestatzen. Bueno, orduan ja badaukazue gitara nahiko potoloa. Bai, bai. Hola. Denetarik daukagu, bai. Eta, bueno, naiz eta 3. edizioa ate joka dugun, momentuz zein da ekimenen inguruan egiten duzuen balorazioa? Orokorrean, ez aurtengoa. Nola ikusten duzu? Nola ikusten dut. Niretzako lehenengoa izan zen proba moduan, izan Bai, zen polita, totalmente. izan zen polita lehenengoa izan zelako, baina Episodio piloto, o sea, bai, literal baina izan zen, bai, aurreko urtekoa ikusita, ja, izan zen kambio itxela. ja, kriston, ja. Orduan, aurtengoa espero dugu Gero eta gehiago, eta hobeagoa bai, izatea, bai, urtero aldaketak izatea Hobera. hoberantz, bai. hori da. Baina, bai, lehenengoa izan zen pixka bat, bueno, egin genuena, osea, sin Bai, más, bai, ez eta genuen nahiko diru ondo, o asko, sea, tampoco vamos, bai, Eskarmenturik bai, gabe, momentu nahiko ondo, horretan. hori da, ba, alere nahiko ondo, o sea, gainera lehenengo urtean izan genuen 71 edo 72 pertsona jaten, noteko. herri Baskarian, eta aurten ja gara, ia 150. Buah, Ikustu duzue, bueno, ikustu baino gehiago. Bai, osea, super bai, ondo. bai. Osea, super, osea, Oso pozik super gaude, hori. bai, super pozik gaude. bai. Eta, a ber, euria da txarrena, baina Hori espero da. dugu ondo ateratzea, arazorik ez egotea, eta mundu guztia parantzara etortzea, zerbait hartzea. Ederto, ba, mezu honekin geratuko gara, ez? Jendeak parte hartzea eta animatzea, naiz eta euria egin, bueno, Ja. ekainean Karra gaude, daukagu, osake. ekainean Bai. gaude, apur bat busti egintezke, ez da Ez da abendua. Eta, bueno, ba, animo egunerekin. Ia esan.